Lut izan da lendabizikoa, jostailu hauetatik guztietatik bat aukeratu ahal izan du. Ikusi bezain laster argi izan du. Directamente el coche con mando. Kotxeak ikaragarri gustatzen zaizkiola esan digu bere amak. Pozik erakutsi dio aukeratutakoa. Sarak 9 urterekin zientziak gustuko ditu, horregatik mikroskopia hartu du. Bai, oso pozik. Alai eta irribarretsu aurrak eta baita gurasoak ere. Sararen amak gizarte laguntza jasotzen du. Tratu txarrak jasan ditu eta 6 hilabete daramate aterpetxe batean bizitzen. La verdad, la situación está muy mal. Estamos albergue para la tema violencia de género. Goizean, familia hauek guztiak Emausen Gasteizko denda honetan izan dira, zain zituzten jostailuak. Hiriburuko taberna baten ekimenari esker, etxeko txikiak ilusioz bete dira. Taberna de Berne bilketa egin du eta naizuena zen justu aste honetan ematea erregeak etorri baino lehenago eta umeak eukitzea jostailu bat egun hauetan jolasteko. Aur batzuek jada behar ez zituzten jostailuek, beste aur batzuk soriontsu egin dituzte.